kaletik, eta han ikusten da Kikumera etxearen beko aldean, beste begiratoki bat geratzen da, baino, begiratoki bat, eta gero hori pasata, beste begiratoki bat dago, hona ditzen, bai eskaileretatik, eta bai zurrinduz edo ezin duentzako, hori batuko duz mundakala Bermio, eta idea da, erabiltzen duen materialak eta dena, estilo berdin erabiltzen duena bidetzen. Egurra da postu korte bat ez da, eskualdikoa, erabiltzen dugu, karpenetan, eta dira. Horrean, gaukaguzak kilometro erdi izango da, 500 metro, beraz ez da luzea, baina bai bide berdea eta garrantzitsua. Bermeo eta Mundaka lotzeko falta zen zatia, falta zen tartea garatuko da. Eta berdegunea eta pasealeku berri bat dago, plataforman espazio publiko zabal bat agertuko da, eta gainera nolabait egurra izango da, Urdaibai inguru guztian agertzen den bezala material nagusia. Eta obra egin bitartean gaina, segurtasun neurriak beharrezkoak direnak jarriko dira, trenbidea ez afektatzeko eta trenbidea normalean jarraitzeko lanean. Beraz, guretzako garrantzitsua den obra bat, eta aipatzen genuen bezala naiz, eta luzea ez den, kalitatez egindakoa eta benetan etorkizunera begirako proiektu bat, Bermio eta Mundaka lotzeko eta Bermio ontzako beretzako ere garrantzitsua izango dena, hobekuntza handia izango da, oinezkoentzat eta baita ere bizikletentzako. Mugikortasuna hobetu egin nahi da, nabarmen hobetuko da gure ustez, eta nolabait autoari bidea kendu edo alternatiba garatzen dugu. Gure udal gobernuen helburu estrategiko eta nagusienetariko bat dela bizikaridadie, gure herritarran bizikaridadie hobetzie, eta bizikaridadie hobetze horretan aspektu desberdinek lantzie. Esan genke, Bermio transformazio urbanistiko baten sartu dela legealdi honetan. Transformazio urbanistiko bat, esandako moduen, herritarran bizikaridadie hobatzera bideratute. Eta transformazio urbanistiko horretan pausu garrantzitsu bat suposatzen dau gaur aurkezten dugun proiektu honek. Esanguratzue da, ze hemen gelditzen bagara ikusiko dugu zenbat eta zenbat persona pasaten diran egunero. Hemetik, bai kirola egiten, bai aisialdizen paseo bat emoten, berreskuratu egingo dalako bertoko landareriz eta bertoko zuaitzak iminiz. Beraz, helburu estrategiko askori erantzuten zon proiektu da, eta ganera esandako moduen. Erakunde desberdinen artien aurrera atara dugune. Herriko transformazio urbanistikuek pausu sendo bat emoten dau, lanien segiduko dugu. Danok, bermiotarrok ezagutzen dugu inguru hau, eta danok ikusi dugu urteetan, inguru honetan zer dan daukaguna, ez da? Transformazio honetan, ingurue bera eraldatu, kanbiz egingo da, edertu egingo da. Eta eskualdieraz konexinue, oinezko eta txirrinduzko mobilidadie hobetuteko aukerie emongo dozku ganera, geure paisakie edertuteko aukerie emongozku, bizimodu osasuntzue sustatuteko aukeri emongozku, saizialdi eta kirola egiteko gune bape izango da, zelan ez, aksesibilidadie irisgarritasune hobetuten lagunduko dauen proiektu bat izango da, eta ez hori bakarrik, geure herriko sarrera nagusizenetariko bat edertuko dauen proiektu garrantzitsue izango da.